Egunon, maiatzak 20, ostirala, Erleen munduko eguna. Gaurko egunez, 1974ko maiatzaren 20an, Hondarribiko segadan metrailatuta hil zituzten Roque Mendez eta Jose Luis Mondragon etako kideak. Mendez santurtziarra zen, Mondragon Arrasatekoa. Hondarribira abiatu ziren txalupan Hendaiatik, ustez ekintza bat egitera. Asturiaga hondartzatik hurbil zirenean, beren zain ziren poliziek tiro egin zuten 2 militanteak hilez. El Diario Vasco eta beste zenbait prentsa espainiarrek esan zuten arren enfrentamenduan hil zituztela, ez dirudi txalupatik lehorrera tiro egin zenik, eta beraz exekuzioa izan zela esan daiteke. Ehorzketak oso liskartsuak izan ziren, Pasaiako segadaren aurrekaria izan zen.